Horrela entzun da modu soltean soinu segida bat, ez da ezer, ez da zarata izatekotan, baina modu intentziodun eta ordenatu batean antolatzen baditugu, zer lortzen dugu? Musika. Horixe egiten du talde frantziarronek. Eguneroko objektu arruntetatik eta beste egiteko batzuetarako pentsatutako gailuetatik ateratzen dituzten soinuak musika bihurtzen dituzte. Doinu ederraskoak gainera. Gaur musikaz arituko gara eta zientziaz beti bezala. Edo, hobeto esan da, musika deitzen diogun doinu segida harrigarri hori zientziatik azaltzen saiatuko gara. Bai, artea da, baina matematikak eta fisikak batez ere asko dute esateko. Ea nolako doinua lortzen dugun. Has gaitezen! Bueno, kaixo Iratxe? Kaixo. Bueno, normalean hemen kalean grabatzen ditugun elkarrizketetan arazo izaten dugu zarata. Baina gaur, zarata ez musika dugu hor atzean, ez da? Bai. Musika, hor joango garen musikeneko eraikinetik datorkiguna, ez da? Bai, hori da. Matematikaria eta musikaria, ala musikaria eta matematikaria, zer izan zen lehenengo? Guain musikari baino gehiago igual musikazale, hori bai, pila bat, baino matematikaria izatez matematikari. Baina tesia bi gai horien inguruan egin duzu, ez da? Izenburua da? Uhin ekuazioa eta musika da nire gradu mailarako lanaren titulua. Eta galdera erraz egingo dizut, zer du gehiago musikak artetik ala zientziatik? Nire ustez artetik du gehiago, porque betidanik musika egon da, eta egia da ez dela behar zientzia jakitea o zientzialari izatea, pixkat musika lortu ahal izateko. Baina horrek ez du esan nahi ez daukala atzian bere zientzia eta ikasita da ona eta gauza asko falta diala ikasteko gainikan, baina nire ustez artea komponentea lehenengo da. Lehenengo da. Zarata guztiak bihurtu daitezke musika? Bueno, zarata zer den baita ere nahiko subjetiboa da, baina nik uste, ez dakit, kolpe batek zarata ematen duela, baina igual erritmoa jartzen diogu, konstante batzuk jarri eta hortik atea daiteke soinua, musika, melodia bat, eta hori zarata izaten uzten du. Galdera hau ere nahiko komplikatua edo arrisku puntu bat badu. Soinu guztiak musika dira edo izan daitezke? Hori ez esango nuke. Azkenean soinu bat hutsa izan alda, bakarrik, eta horrek ez du sortzen ezebez, baina atzean ere gauza asko daude, isiltasuna bai erabiltzen da musikan, eta ez da soinu bat, baina musika sortzen du. Hortaz, soinu segida batek musika izan dadin ezaugarri batzuk bete behar ditu, ezta? Bai. Zeintzuk? Adibidez? Erritmoa beharko du, bai, harmonia pixkat, tonuak, timbreak, soinua modu askotan egoten da, altuera asko daude, eta horrek guztiak orden bat behar du. Eta hori guztia, ordena egitura hori guztia, uinen bidez transmititzen da, igortzen da, ez da? Hori da. Azkenean, uinak ez dira ikusten, instrumentu batzutan bai, baina uina bere sortzen dena da eta horrek egiten du guri soinua heltzea eta musika gurera heltzea. Eta hor dago matematikaren partea musikaren. Eta fizikarena. Eta fizika asko dago, gehiago matematika baino, inkluso. Bueno, onena izango da orain musikenara joatea eta ordena egitura hori nola sortzen duten ezagutzea. Joango gara?
Musika artea da, baina zientziatik asko du. Izan ere soinua fenomeno fisiko bat da. Soinua egiten duen guztiak vibratu egiten du. Vibrazio horiek airea mugitzen dute uhinak eratuz. Belarrira iristen direnean, uhinek tinpanoa mugitzen dute eta vibrazio horiek entzumen nerbioak burmuinera transmititzen ditu. Han, dekodetu eta entzun egiten ditugu. Sinplea dirudi, baina gizakiak gai gara soinuak, zaratak, hitzak eta abestiak bereizteko soinu uhinen ezaugarri fisikoak identifikatuta. Gure burmuinak automatikoki egiten du identifikazio hori. Baina soinu bat musika den ala ez jakiteko, 3 ezaugarri hauek betetzen dituen ikusi behar da. Erritmoa, melodia eta harmonia. Erritmoa abesti baten ezurdura da. Soinuak eta isiluneak denboran zehar antolatzen diren modua. Melodia, nota sekuentzia bat da, erritmo bati jarraituz eta denbora tarte jakin batzuetan jotakoak. Eta harmonia da nota horiek elkarren artean konbinatzeko modua. Musika ezagutzarik izan beharrik ez dago, jakiteko nota bat desafinatuta dagoela. Gure garuna konturatu egiten da harmonia hausten ari dela. Erritmo, melodia eta harmonia ezberdinak konbinatuz, musika pieza kontaezinak sor daitezke. Gure sentimenduak piztea baina, ez da zientzia kontua, artea baizik. Bueno, musikaren oinarriak ezagutu ditugu, soinuak musika izateko ezaugarri behar dituen, baina uhinak sortzeko tresnak behar dira, ezta? Hori da. Ezinbestekoa. Bai, lehenengo gauza. Perkusio gelan gaude ikusten duzu, ezta? Bestelako tresna batzuk ere ekarri ditugu, izan ere, nire garaian gutxienez, sailkapena klasikoa zen, perkusiozkoak, sokazkoak eta haizezkoak, ezta? Ez dakit mantentzen den orain sailkapen hori. Bai, mantendu bai, horrela ikasten da, eta da gehien da ona, baina egia da geho azpisailkapen batzu badaudela, perkusiozko instrumentuak hemen ondare, bi talde handitan sailkatzen dira, batzuk ikusten den bakarrik joen bar dela, eta beste batzuk membranofono deitzen diana, dakate membrana hori esango dugu, eta bi talde hori. Membranofono. Bai, idiofonok eta idiofonoak hauek, eta membrana hori dakatena, membranofonoa. Bai, eta geho beste talde bat dago, gaur egun ezin dela alde batea utzi, diala elektrofonoak. Azkenean gaur egun elektronika pila dago, eta horrekin eba sintetizagailuak eta horietakoak, ezta? Horiek emaitare musika asko da. Bueno, printzipioz, perkutsiozkoak izango lirateke musika tresnarik sinplenak, ezta? Kolpe bat eman eta listo, eta nik neronek ere egin dezake. Baina pentsatzen dut ez dela insimplea izango, ez? Eta ze faktorek hartzen dute parte, perkusioaren kasuan? Perkusioan, hori nola jotzen den, azken finean esan dugu bisailkapen hori, membranofonoa daude eta idiofonoa bestaldetik. Azkenean, idiofonoak behaiek sortzen dute, kolpea jota sortu egiten da. Baina membranofonoetan uhinak eta gehiago sortzen dira, ze azkenean ematen dugunean kolpea egiten duena da. Vibrazio bat dago. Vibrazio bat, uhina sortzen da, eta hori moitzen danean lortzen dugu soinua. Biolina dugu hemen, ez da? Kasu honetan, soken igurtzia da vibrazioak sortzen dituen, ez da? Bai, azkenean soka mugitu behar dira, horrekin vibrazioa sortzen da, uhina sortzen da, eta hortik ateratzen da soinua, baina hemen bai, faktore asko daude soinua nola sortzen den kontuan hartzeko, eta hori, pixkat hemen ikusten den fuerte jarri aldala, suabeo, eta gauza bidenak azkenean egiten dute uhinak desberdinak izatea, eta desberdin hori eukita, azkenean soinua, ez da iguala izango. Fisika da? Hemen oinarrian hitz egiten ari garen guztia, fisika da, matematika baino. Bai, azkenean fisikak azaltzen du hori dana,
esan dugun alen, oinarria fisikan matematika behar du, baina fisika da hor dagoena. Bai. Eta bukatzeko, haizezkoak gelditzen zaizkigu, hemen musikeneko lagunek korneta bat dela esan digute, hartuko dugu, ezta, zer baldintzatzen du instrumentu familia honen barruan, hemendik irtetzen den uina? Ba, kasu honetan, nire tesia kontuan hartuta eta nik landu detena baita ere da, haizezko instrumentua nola dagoen egin da, esango genuke. Kasu honetan, bi zulo daude, bat hasieran eta beste amaieran, eta honekin talde bat eukiko genuke uginen moduan hitz egiten. Uginak desberdinak dira, sarbide bat izan eta irtera bat izan, edo ez? Beste kasutan, adibidez, zehar txirula hartzen baldin badeu, itxita dago alde baten. Eta horrek egiten du ugina, ez dala izatia, porque hemen bide bat daka bakarrik, eta beste kasuan jundatorri egiten du, eta beste lekutatik atetzen da haizia. Eta ze ezaugarri dute kasu batean eta bestean uginek? Zer dio matematikak? Ba, matematika gauza asko dio hor, baina azkenean sortzen diren uginak kontrara joatean eta bata bestearekin gurutzatzean, nodoak eta posizioak ez dira berdinak, eta azkenean horrek baldintzatzen du soinua modu baten edo besten ateatzea. Bergarako San Pedro Eliza dotorean ez da organo soinurik entzun azken 2 urteotan. 2022ko otsailean, bertako Stolz Frer organoa desmuntatu eta eraberritzera bidali zuten. Frantziara eraman zuten, Lyon inguruan dagoen Michel Jurin tailerrera. 2 urteko eraberritze lanak egin ondoren, iazko udaberrirako organoaren pieza gehienak berezko tokira bueltatu ziren, San Pedro Elizako korura. Pasaden abenduaren 8an, organoaren inaugurazio kontzertua egin zuten. Ia 3 urte organoa eraberritu eta martxan jartzeko. Denbora da, baina organoa makina korapilatsua da. Mekanismoa egurrezko ziri bat da, baina dauko igarobide hori. Eta igarobide hori ez da bakarra, baizik eta hori dago lotuta, non beste ziri bat goiti bera. Eta horren ziri hori jarraitzen du beste bat amendik azpitzik. Eta gero beste bat goruntza. Eta bideratzen da, nik aukeratutako tiratzaile jokuaren tiratzaile horretatik, bideratzen du airea, nun ze tutuen errenkada sonatu nahi dudan. Aitorrek aipatutako haizea, auspoek sortu eta sekretu edo haizeka xanpilatzen da. Tekla bat zapaltzean, kutsako balbula bat ireki eta pilatutako haizea hodi batetik igarotzen da soinua sortuz. San Pedroko organoa eraiki zenean, haizea sortzeko pertsonek eragiten zieten auspoei. Gerora baina, sistema motor batekin osatu zen. Gaur egun biak daude martxan. Hau da, argindarra joaten bada, posible da auspoak gizaindarrez mugitzea. Hori bai, eraberritzean motorra ere aldatu egin dute, indartsuago eta isilago bat jarri dute, haizearen presioa konstantea izan dadin. Haize sistema osoaren eta organoko mekanismoen elkarrekintzaren emaitza, soinu garbi batek izan behar du, baina duela 3 urte, etzen hori gertatzen San Pedroko organoarekin.
baina barruko mekanika ahulduta zegon, estankidadea galduta, estankidadea da, airea sartzen danean auspoetatik, haizegailutik datorrenean, eta mai hoietan, etzanda edo zutabetuta dauzen tutuen mai hoietara, hor egon behar du estanko, presio berdinean eta ihes gabe. Orduen, zuk aukeratzen duzun familiko edo errenkada tutuetatik airea bideratzen da. Baina bakarrik hori, orduen beste guztia egon bidu ertsi. Eta ertsitasun hori galdu izan du urtien poderioz. Adinaren ajeak neurri batean. Izan ere, Bergarako Stolz-Frère organoa 1885ean hasi zen eraikitzen Parisen. 3 urte geroago, Bergarara ekarri eta 1889erako doitu zuten. 3 teklatu gehi hankekin jotzen den beste bat ditu, 8 haizekasa eta egurrezko eta metalezko neurri ezberdineko 2363 tutu. Horrek guztiak osatzen du organoa. Organo jole bati, era autonomo batean, orkestra sinfoniko bat imitatzeko gaitasuna ematen dion tresna. Material gehiena bueltan zela, iazko apirilean, pieza horietako askorekin lanean aurkitu genituen Liongo Michel Jurin tailerreko langileak. Pieza bakoitza aurretik identifikatua zuten, tailerrean findua eta berriro jatorrizko tokian jartzen ari ziren. Muntaia artisau lana da erabatekoa eta guztia eskuz egiten da. Eraberritze lanean detaile guztiak kontuan hartzen saiatu dira. Ez da ezer implementatu, baizik eta dagoena hautsita, ura birgaitu. Birgaitzen danean da eduki aldetik edo erabiltzen dien osagai edo elementu material berdinarekin berdina jarri. Alegia, lehen esan dizuetan moduen, auspoak eta sekretuak arixaren narruarekin inda dago. Orduen, narru zaharra kendu da eta narru barria jarri da. Ez dakigu garaiko ardixek ze jate ben eta gaurko ardixek ze jaten da ben, baina narrua berdin-berdina. Udazkenerako organoa ia osorik muntatuta zegoen, baina ez erabat. Organoa harmonizatzen ari ziren, hau da, organoaren soinua doitzen. Dar la voz al órgano. Organoari soinu bat ematea da kontua. 2400 tutu daude eta horietako bakoitza begiratu behar dut, harmonizazio elementuen posizioa egiaztatzeko. Adibidez, hankaren zabalera, ezpainen posizioa eta argia, arimaren posizioa eta baita goiko aldea ere ondo afinatzeko. Eta hori guztia tutu bakoitzaren soinuaren hasiera, soinua bera eta potentzia kontrolatzeko. Eta azkenik, denak ondo nahastua egon daitezela, oreka apur batekin. Anai berdinak izan ditezen, alegia koru baten moduan. Tutuak banan-banan aztertzen dira, begiz zein belarriz. Teknologiaren laguntzak lana aurreratzeko aukera eskaintzen du. Soinuak parekatzen dituzten tresnak, zein telefono mugikorreko aplikazioak erabiltzen dira, harmonizatzaileari atzera eta aurrera ez ibiltzeko balio zion gailu automatiko hau adibidez. Parret bakarka aritu zen harmonizazio lanean, baina egunero elkartzen zen Aitor Olea organistarekin. Izan ere, organoaren soinua entzun eta egin beharreko doikuntzez egiten zuten berba. Organoaren inaugurazio kontzertua pasaden abenduan izan bazen ere, udaberrirako espero dute erabat doituta egotea. Negua pasa eta gero ikusiko dute organo zahar berritua nola egokitu den elizako girora. Bueno, Iratxegu, orain hizketan ari gara, hitzak irtetzen dira gure ahotik, abestu ez dugu egingo, ezta? Baina gure ahotsa, musika instrumentu bat, ere, badela esan daiteke, ezta? Bai. Guztiok dugun instrumentu edo tresna bat, ezta? Bai, nire ustez, bai, ala esango nuke, gainera instrumentua dakau,
aldi berean dela aizeskoa eta kordazkoa, arizkoa. Eta nola da hori? Biezaguarri horiek nola betetzen ditu? Ez? Azkenean hitzein alizateko behar dugu aize pixka hartu, bota. Logikoa. Eta geho korda dazkaugu. Korda horiek moitu iten dira. Vibratu egiten dute. Uinak sortzen dira hor. Eta horren arabera, azkenean gubak hau osoa beho ditzaitea, ofuerteo, eta horrek eragiten du soinua ateatzea. Edo doinu bat sortzea, atsegina, edo ez aina atsegina, ez da? Eta gainera, guzti-guztiok dugun instrumentu bat da, ez da? Bueno, ez dugu abestuko, ez da? Bukatzeko. Bueno, Iratxe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Posible alda kristalezko kopak ahotsarekin puskatzea? Bai. Kristala bibaratzeko gai den egitura bat da. Kopa bat behatzekin kolpatzen dugunean adibidez, sortzen den soinua vibrazioaren ondorioa da. Soinu horrek bere kadentzia du, erresonantzia maiztasuna. Baina maiztasun horrek vibrazio tope bat du, amplitude maksimoa. Kristal bat ahotsarekin hausteko, erresonantzia maiztasun jakin horretan atera behar da soinua eta denbora neutxi. Beraz, aspertuta bazaude, hartu kristalezko kopa bat, puztu birikak eta hasi oihuka. Zorte on! Musikaren oinarrizko ezaugarri bat erritmoa da. Denbora tarteka errepikatzen diren soinuen segida. Baina erritmoa ez da musikaren kontzeptu esklusiboa. Gure neuronek erritmo eta patroi ezberdinetan elkarrera egiten dute, beraien artean, eta hitz egiten dugunean, gure garuneko erritmoak hizketaren erritmoekin sinkronizatzen dira. BCBL ikerketa zentroko Nikola Molinaro ikertzaileak garunaren eta hizkuntzaren arteko sinkronizazio hori aztertzen du eta onartu du ezustekoa izan zela fenomenoa existitzen zela ikustea. Ekin genion proiektua lantzeari eta nik ezin nuen sinetsi. Esaten nuen, ateratzea ezinezkoa da. Entxeguak egin genituen eta atera egin zen. Beti ateratzen zen, subjektu bakoitzean argi ikusten da. Oso fenomeno indartsua da. Gaur egun badakite hizkuntza bakoitzak patroi erritmiko jakin batzuk dituela. Gaztelaniaz eta euskaraz patroi hori segundoko 6 silabakoa da. Hiztun bakoitzaren arabera aldatzen bada ere, gure burmuinak erritmo patroi hori ezagutzen du, eta horrek aukera ematen digu silabak eta hitzak bereizteko, eta azken batean elkarrizketa bat izateko. Ikusten duguna da hizketan eredu erritmiko bat, eta burmuinean patroi erritmiko bat, eta biak sinkronizatzen dira denboran. Gure entzumen eremuek entzuten dutena, iristen zaien informazioa kodetzen hasteko erabiltzen duten lehen mekanismoa da. BCBL zentroak hizkuntzaz jabetzeko erabiltzen diren mekanismo neurologiko eta kognitiboak ikertzen ditu. Aurrekin egindako ikerketetan, egiaztatu dute garunaren eta hizketaren arteko sinkronizazioa funtsezkoa dela hizkuntzaz jabetzeko. Garunaren erritmoek kanpoan gertatzen denarekin sinkronizatuta egon behar dute. Hori funtsezkoa da ikasteko, hizketaren erregulartasunak ezagutzeko, umeek hitzak bereizteko. Izan ere ikusi dute garunaren eta hizketaren arteko sinkronizazioa kaltetuta dagoela dislexia duten pertsonetan, fasetik kanpo doazela esan liteke. Hizkuntza ezberdinetako hiztunetan neurtu dute fenomeno hori. Funtsezko fenomenoa da hizkuntza bereganatzeko eta oro har heziketarako.
Geure buruari galdetu genion, hain fenomenoa indartsoa izanik, berreskuratzeko aukerarik ote dagoen. Eta paraleloan, zenbait proiektu daude. Aukeretako bat izan zen, pentsatzea erritmo horiek entrenatu ote zitezkeen. Hori ongi legoke. Hala, ikerketa bat proposatu zuten musikari profesionalekin. Beren lanbideak abantailarik eskaintzen ote duen argitzea izan da ikerketaren helburua. Musikari batek oso harreman sendoa du mugimenduaren eta soinuen artean, eta bizitza osoan lantzen du. Azterketa aurrera eramateko musikeneren laguntza izan dute. Gu sinisten dugu musikaren onuran, ikusten dugulako gure egunerokotasunean, gure baitan, gure ikasleen bizitzetan, seme-alaben bizitzetan, eta zientifikoki hau aztertzeko aukera izatea eta proiektu honen parte izatea ikusten genuen premiazkoa. Guztira musikeneko 23 profesionalek hartu dute parte ikerketan. Instrumentu ezberdinak jotzen dituzten musikariak dira, eta musika klasikoa, jazza eta musika tradizionala lantzen dute. Gutxienez 10 urteko eskarmentua izatea eskatu zitzaien. Hizkuntza trebetasuna ezagutzeko, galdetegiak erantzun dituzte, eta neuroirudi saioetan parte hartu dute. Proba berdinak egin dizkiete musika esperientziarik ez duten kontrol taldeko kideei. Neuroirudi probak magnetoentzefalografia ekipoarekin egin dira. Makina horrek garunaren aktibitate elektrikoa neurtzeko aukera ematen du modu lasai batean. Ikerketak argi erakutsi du musikariek sinkronizazio hobea dutela. Sinkronizazioaz ari garenean, bi entzumen eremuz eta bi hemisferioz ari gara. Eskuinekoaz eta ezkerrekoaz. Erritmo geldo horiek eskuineko hemisferioan izaten ditugu. Ezkerreko hemisferioarekin alderatuta askoz sentikorragoa baita. Ezker hemisferioa analitikoagoa da, hizkuntzarekin lotuagoa. Ikusten dugu musikariek sinkronizazio hobea erakusten dutela ezkerrekoan. Dislexia dutenek ezkerreko hemisferioan eta frekuentzia berdinetan huts egiten dute. Ikerketaren emaitzek hildo horretan sakontzera bultzatu dituzte ikertzaileak. Musikaren bidez, dislexiak eragindako arazoak prebenitu daitezkeen jakiteko. Horretarako esku hartzeko programa bat diseinatu dute eta ikastetxe batean abian jarri dute. Eskola batean bi talde ditugu. Batean, ohiko musika ikasketak egiten dituzte. Eta bestean, musika silabekin, hitzekin, hizkuntzarekin uztartzen dituen ikastaro bat egiten dute. Ikasketa motaren arabera, sinkronizazio hori ezagutu nahi dugu ikasturte hasieran eta ikasturte amaieran. Musikenen uste dute, horrelako ikerketek musika ikasketak hobeto baloratzen laguntzen dutela. Euskarri zientifiko bat ematen zaio musikaren onurari, eta musikak gizakiarengan izan dezakeen influentzia edo ez dakit abantailak azpimarratzen dituelako. Guk sinisten dugu musikan, eta musika daukan onura horretan, eta euskarri zientifiko bat izatea funtsezkoa ikusten dugu. Musikarekin bukatuko dugu noski, Bergaran eraberritutako organoarekin jotako lehenengo piezetako batekin. Gaurko saioa zuen entzumenaren eta burmuinaren gozamenerako izan bada, gure helburua aixe bete dugula esan daiteke. Datorren astean gehiago. Ordura arte, agur!